Epa lagunok ongetorri Lastotxapelen kanalera, ongetorri World of Warships honetra eta hon hemen Yorktown orain desblokeatu dugu hegazkin itsasontzia eta hor jarri dugu alien bat bere komandante moduan. Ez dakit naiz lortu nuen komandante hau, edo bat ditu zidaten edo ez, baina apur bat arraroa bada. Yorktown hegazkin ontzi estatu batu barra, eta oraingoz jarri dugu abiadura gehiago izatea hegazkinak ihes egiterakoan, zentratzea gehiago torpedoekin goazenean, eta hegazkinekin apuntatzeko garaiena eta abar azkarrago apuntatzea eta joango gara partida batean jokatzea kooperatiboan. Eta horrela jarraitzen dugu ere Yamamoto Isorokuren kanpaina egiten. Hau ere gaian eman zuten torpedo moduan, ez itsasontzi premium moduan, Independence lortu genuelako. Ez geneukalako dobloiekin erosten zen pase bat aila. Eta orain ja linea itsasontzia Second place is imminent death. Bueno, itsasontzi gehiago daukagu Yamamotoren kanpaina entzako. Eta hori oso positiboa da guretzat. Yamamotoren kanpaina berretugun esti erramar eta 8 bitarteko itsasontziak, zenbat eta gehiago eduki askoz ere hobeto. Partida gutxiago helburuak lortu ahal izatea. Batez ere egun premiuna daukagu. Etxaiak topatzen ditugu. Giretu beharko nuke azlainenia dagoen modik ere hartzeko Yorktowneri. Azurleineko bardin badago askoz ere hobeto. Torpedoekin bat eman transmatzen dugun. Vale.
Bale, dutenak dire itxasontzi berezi hauek. Keja urtigailuak dituzte, abiadura gehiago emanan izateko. Bale. Uste nun zela itxasontziek zeukaten zehose. Our fighter is in the air. That's right. The lead is ours. Eta dira beraz... Urpekuntziak ez dakit... bale, bi flankoetan daude. That area, make it ours. Autopilot on. Bueno, zentzua da, gaur egotea. Our fighter is in the air. It's not over, but that W is awfully close. Bale. Bintzat dakigu non dagoen Fighter is toast. hegazkin itxasontzia. Hurbildu gaitez. Wow. Our fighter is in the air. It's not over, but that W is awfully close. Bale, errepide eskuadrilla taktikoa deitzen diren. Bintza bombarderoak esango nuke zailenak direla erabiltzeko momentuan. Beno laguno, gau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Agur.